Bueno, negi harra pasau zitek. Txistina baina preparute eta zera, zamerrian, aizpuritxo nondun nik soñu gole hona ematetela, baina bestik hori egurre ekarri dena. Ufa, hau jo pieza. Bueno, hori honi bukari emateko, hemen etorriko ide Manes da Aet Bizazola, Aitzio Errotegi, Hector Folk, Aren eta Usue Aierza, eta eman eurre. Honetxekin bukako eta eskerrik asko da noi. Ta Eugenio Gizazolare, bai, alias Gutxurdio. Hau bai, hori eta hori zori.
hori altza! Apapa! Iep! Salsa! Hori altza! Aire, aire! Apa, apa! Horiek eta manezuak! Hau batzuek, bi batzuek! Salsa! Hori, ai ama! Hori manez. Gora, askoekin eta gora trikitisa, Eutxu gote!